Gaztetxe berria daukagu Durangon. Onda etorri Durangoko gaztetxeari! Urte luzez, hutsik egon den espazioa hartu eta herriko gazteontzat ireki dugu. Eskerrik asko egunotan gaztetxera bertaratu zareten gazte guztiei eta bide lagun izan dugun defentsa komunitateari. Guztion lanak egin du posible gaztetxea. Irabazi kapitalistek ardaztuko ez duten aisialdi eredua sustatzeko. Denontzat eskuragarriak izango diren arte eta kirol eskaintzak egiteko. Eta gaztean politizaziorako, zein antolakuntza politikoa sustatzeko borroka tresna izan dadin gaztetxea. Era berean, inolako eraso matxista, fascista, arrazista eta LGTBIQ+ pertsonen aurkakorik onartuko ez duen espazioa izango da. Horiei aurre egiteko baldintzak sortuko dituena. Finean, gorakada erreakzionarioa borrokatuko duena. Durangar gazte askoren aterpe izan nahi duen proiektu honek oztopo asko dauzka aurrean. Alde batetik, eraikinaren jabeetako batzuk. Beste zenbaitek elkarrizketarako borondatea erakutsi badute ere, eraikinetik bota nahi gaituzte elkarrizketari ateak itxita. Horren aurrean, argi adierazi nahi dugu kaletik gaztetxera asanbladako kideok elkarrizketarako borondate osoa daukagula. Beharrezkoak diren baldintzak zehaztu eta proiektu honek bidea egin dezan. Besteak beste, horregatik batu gara gaur hemen 100 gazte. Durangok gaztetxe bat behar duelako. Beste behin, Mireia Elkoroiriberen udal gobernua. Publikoki herriko gazteon arazoi erantzuteko promesak egiten dituen arren, abenduan egin zuen moduan, bere baliabide guztiak erabiltzen ari da gazteon antolakuntza oztopatzeko. Jabeak presionatzen ari da, salaketa jarri dezaten eta poliziaren bidez gu espaziotik kanporatzen saiatu da. Baina gazteon erantzunari esker, gaztetxeari eustea lortu dugu. Lehenengo gaua bertan pasako ez genuela esan ziguten, eta oraindik gaztetxean tinko jarraitzen dugu. Hala ere, hurrengo asteazkenean, ekainako 25 gaztetxeko kide bat epaiketa azkar batean deklaratzera deitu dute. Zentzu horretan gogor salatu nahi dugu poliziak izan duen jarrera. Izan municipal zein ertzain hori baita beraien funtzioa. Jabetza pribatua indarrez defendatzea, eta horren aurka antolatzen dena txikitzea. Hain zuzen ere, alduten guztia atzeratzen dabiltza salaketaren inguruko informazioa aurkezteko prozedura, eta horrek deklarazioa prestatu eta gaztetxea defendatzea nabarmen zaintzen du. Oinarrizko eskubide politikoak urratzen dabiltza. Gazteon antolakuntza independentea zapaltzeko intentzio garbia dute. Dituzten baliabide guztiak erabiliko dituzte, proiektu honek bidea egin ez dezan. Baina ez ditzagun gure gaitasunak gutxietsi. Asko gara, eta gehiago izan gaitezke. Gaztetxearen aldeko borroka grina piztu eginda Durango. Hurrengo egunak oso garrantzitsuak izango dira. Horregatik dei egiten dizuegu Durangoko gazte guztiei datozen egunetan gaztetxera bertaratu eta borrokara batzera. Antolatuz gero posible delako. Antolatuz bakarrik delako posible. Gora Durangoko gaztetxea!